Liburutegi jasangarriak, herritarren espazioak, gaiari buruzko irugarren webinarra, web mintegia burutuko da abenduaren amazortzian. Datorren, abenduaren amazortzirako, Gernikalumoko Kultura Saiak, doako irugarren eta azken webinarra programatu du, web mintegia. Liburutegi jasangarriak herritarren espazioak izen burupean, kultura eta klima zikloaren barruan. Helburua nazio batuen 2008 agendaren esparru politiko berria lantzea da. Inor, atzean, gera ez dadin. Eta guztionzako aukerak eskaintzeko ideia eltzea. Liburutegi publikoa kontzeptu horrekin bat egiten ari dira gutxienez mila bederatzireun da larogeta gerostik. Bertan, IFLA UNESCOren manifestua onartu baitzen. Jokin garatea, kultura adierazi du, hezkuntza pertsonen eta herrialden arteko berdintasunean oinarritutako askunde ekonomiko eta kulturala, hiri iraunkorren garapena eta bizitza osasuntxue izateko eskubidea, gure liburutegien lanaren, DNAren zati bat direla. Webinarra amaiketatiko ordu batetara eskainiko dute islari hauek. Alicia Seyes, Alicia Seyes, arxibo aditua, dokumentazio eta museo elkarten Espainiako federaziokoa, Clara Flamarique, Nafarroako gobernuko liburutegi arduraduna, Blanca Mata, lektura fazil taldekoa, eta Fernando Juárez, muskizko udaleko Liburutegia arduraduna eta aldeeko presidentea artxibo liburutegi eta dokumentazio zentroetako profesionalen euskal elkarteko kidea. Gai hauek landuko dira, agenda 2000 eta hogeta ekintza esparru berria liburutegien zat eta informazioaren profesionalen zat. Gure liburutegiak mundu komuna, irakurketa erraza, liburutegi inklusiboak eta irakurketa demokrazia eta pertsonak dira inozoa lemapekoa interes dunek, kultura saiaren webunean eman beharko dute izena, irubebikoitza kultura atarian izena eman ostean, meso elektronikoa bidaliko saie, webinarrean sartzeko gakoekin, saioak bi ordu iraungo ditu. Azalpenean zehar txata jarriko da parte hartzaile galderak egin alizateko. Galdera guztiei amaieran erantzungo zaie eta une horretan ahosko galderen txanda txikia irekiko da. Zaioa, Zoom bideo deien plataformaren bidez egingo da. Itzaldi hau, iraian hasitako hiru webinarren zikloaren barruan kokatzen da. Honako gai hauek jorratu dira, kultura eta klima aldaketa nola bermatu jai jasangarriak eta ozeanoen itxasuen eta itxas baliabideen kultura eta ingurumen jasangarritasuna garapen jasangarrirako.